Kaixo, Inigo naiz, eta, bueno, Ainhoarekin nago. Gaurkoan egingo dugu binakako ariketak mantenimendu eraran, bai? Hau da, mantenimenduko ariketak binakan. Ikusten ez duen bezala lurrean, arroparekin edo edozer gauzarekin zirkulotxo bat egin behar dezue, bai? Guk bitoaiakin egin dugu zirkuloak. Tamaina ontakoa gutxi gara bera, orduan, guztai hau erabiltzen, guztai hau erabiliz, ba, ariketak egingo ditugu, bale? Lehenengo, beroketa txiki bat egingo dugu, 5 minutuko edo, eta gero esplikatuko dizuegu, bai? Bueno, hasingo gara. Este. Beroketa moduan, suabe, suabe, bai? Eta bukatzen dugu, bai? Segi, pixka gaito.
Esplikatu, eh? Artu arnaz agoran. Eta bota bera, venga, beste behin, artu arnaz agoran. Eta bota beran. Bale, oso ondo, berotu ba pixka bat, ezta? Ba, baina baitugu, tonifikazioko ariketak, hori, lehen bezera binaka, bai, eta bilak batea. Bale, ingo deu, 45 segundu ariketa, 15 segundu rekuperatzeko. 45 segundu, 15, 45 segundu, 15, bai? Guztira, 11 ariketa izango ja, bai? Bale? Ba, hasingo gea, bai? Iru, bi, bat, fase, sartu atera. Chalo, ¿ves? Dale.
segundu. Iru, bi, bat, bada soka. Vale. Rotatuko de bizkarra alde betina. Bera, ezkerretik, ni eskubitik. Iru, bi, bat, ale. Zorami hartzen bat dimazteate, egin polikiago.
luzatu egingo dugu pixkat, bai? Luzatu egingo dugu pixkat, begira. Uztaila, ez? Uztaila erabiltzen. Hanka bat barruan. Venga, luzatu hemen pixkat. Oso ondo, aldatu hanka. Bale, orain alde batea. Bueno. Oso ondo, aldatu bestaldera. Venga, bota gorputan pixua, kanpo aldea, eh? Bale, begira, jake binaka gauden, kenduengo dugu, wow, eta begira, jake binaka gauden, bota pixua, eta bikia luzatzeko, bai? Bota pixua aurrera, bikia luzatzeko. Oso ondo, aldatu hanka. Venga, bota pixua aurrera, bikia ondo luzatu, sentitu luzaketa bikian. Oso ondo? Binaka jarraitzen dugu, begira, hanka gora. Lankidea bota gabe. Oso ondo, aldatu. Bale, begira hartu arnasa. Bota, poliki, poliki. Hartu arnasa. Bota, beste behin. Begira, eta bukatzeko hartu arnasa hemen erdian eta bota boro biltzen ondo bizkarrez dura. Bi gehiago, hartu arnasa. Bota. Eta azkena, hartu arnasa. Bota boro biltzen. Bale, oso ondo! Ba, espero gustatu izana. Oida, eta beste bat arte. Mugitu etxean, eh? Agur! Agur.